Ara, hau ez daba makala. Gogoa eduki behar da gauza komplikatzeko. Zer aurkitu duzu, Kristina? Aktore bikote ezagun bati buruz ari da kazetaria. Haien biografia modukoa egiten. Eta zer dio? Orain ere gerundioarekin ari algara. Bai, mutil. Gerundiarenak ez du amaierarik. Entzun zer dioen? Se conocieron en la universidad y se enamoraron, casándose después de graduarse. Beno, baten batek esango lukeen bezala, ulertu, ulertu, ulertzen da. Ulertu, ulertzen da, baina hau idatzi duen kazetariari ez litzaioke bat ere gaizki etorriko, gerundiari bisitatxo bat egitea. Txantxak aparte, era horretako esaldiak bai gazteleraz, bai euskaraz, juntagailu edo lokailu batekin askoz ulergarriagoak eta zuzenagoak izaten dira. Jakina, hiru ekintza bata bestearen ondoren kontatzeko, se conocieron, se enamoraron, se casaron, komak eta juntagailuak erabili izan dira beti. Unibertsitatean ezagutu, maitemindu eta graduatu ondoren ezkondu egin ziren. Horrela bai, horrela ederto ulertzen da. Eta gainera, zuzen esan da dago. Banengoen bani,